Argazkilaritza klasikoaren muina beti oinarritu da teknikan eta artean. Argazkilaritza digitala ere bide berdinean dago. Biletan, klasikoan naiz digitalean, alderdi artistikoa eta teknikoa nahasturik agertzen dira. Eta nahasketa horretako gaien portzentaiak, argazkilariak berak erabakitzen ditu. Hori, argi asko antzematen da, ondoren ikusiko ditugun bi adibideetan, silueten argazkietan eta ilargiaren argazkietan. Silueten argazkiak egitea oso da erraza. Aski da, eguzkiaren edo argi iturri indartsu baten aurrez aurre jartzea, kuadroan hartu dugun elementuaren silueta argazkian jasotzeko. Argia da silueten argazkien klabea. Horregatik, emaitzarik onenak lortzeko, argia erabiltzen ikasi behar dugu. Hasteko, esan behar dizuet, argiaren izpiek ez dutela zuzen-zuzenean eraso behar objektiboa, nahi izpadugu flare edo argialoa efektua argazkian agertzea. Silueta on bat lortzeko, esposizioaren balioa eszenako argi indartsuenek eskatzen dutena izan behar du. Argazki kamera beheraxeago jartzea aukera ona da argi kantitatea handiagoa izateko eta argiztatutako ondoaren zati handiagoa hartu ahal izateko. Baina ez du beti horrela izan behar. Esaterako, uretan islatzen diren eguzki izpien argazkia egin nahi badugu, argazki kamera haiek baino goraxeago jarri beharko dugu. Horregatik, hainbat proba egitea da onena, argazki kameraren kokapen egokia aurkitu arte, eta argazkiko elementu nagusiaren eta atzeko argiaren arteko kontrastea gure gustukoa izan arte. Ez dut atal hau bukatu nahi, ohartarazpen serio bat egin gabe. Eguzkiaren aurrez aurre egin behar baduzue argazkia, ari zuzenean begiratzea saihestu behar duzue nola edo hala. Begiak ondabaititzakezue bestela. Ilargiari argazkiak egiten hasi aurretik hausnarketa txiki bat egin behar dugu eta galdera honi erantzun. Nola ikusten dugu ilargia gure begiez? Erantzuna hauxe izan daiteke. Inguru ilun batean oso urrun dagoen objektu distiratsu bat bezala ikusten dut. Beraz, ari ganorazko argazki bat egiteko, kuadroaren erdia gutxienez beteko duen argazkia egiteko, teleobjektibo bat erabili beharko dugu, baita tripode bat eta kliska egiteko aparteko aginte bat ere. Esposizioa kalkulatzeko, sani 16 araua erabili beharko dugu, edo bestela, argazki kameraren esku utzi kalkulua. Baina, gehienetan zera gertatzen da. Argazki kamera digitalak nahastu egiten dira hainbeste distira artean. Horregatik, lehenengo argazkia argazki kamerak automatikoki egindako kalkuluaren emaitzaz egin dezakegu. Eta argazkia ikusita, hurrengoak egiteko, obturadorearen lastertasuna eta esposizioa parametroak aldatu egingo ditugu gustuko argazkia lortu arte. Lantegi hau amaitu aurretik bi aholku eman nahi dizkizuet. Bat, zuen argazki kamerak argazki bakoitza egiteko erabili duzuen esposizioa automatikoki gordetzen baldin badu primeran. Gordetzen ez badu, jaso itzazue datu guztiak kuaderno batean, artxiboa egiterakoan argazkia nola egin zenuten gogoratu ahal izateko. Bestea, baldintza okerretan zabiltzatenean argazkiak egiten, presaka, argi gutxirekin eta horrela, ez itzazue gustatu etzaizkizuen argazkiak ezabatu. Itxaron, argazki horiek ikusteko baldintza honetan egon arte. Eta orduan, arretaz begiratu, zer etzaizuen gustatzen eta kuaderno batean idatzi. Ezin hobe etorriko zaizue, hurrengo argazki saioan akats horiek saihesteko eta zuen artea hobetzeko. Gaurkoz besterik ez, adiskideak, ni banoa, izan zoriontsu.